Euskarazko hezkuntza debekatuta zegoenean, ameslari haiek ikastolak sortzeko moduak asmatu zituzten. Dagoeneko ikastolak ez omen zirenean beharrezkoak, ameslari haiek amesten jarraitu zuten. Euskal curriculuma amestu zuten. Eta materiala Euskal Herrian Euskal Herrirako sortzea. Eta pedagogia berritzaileak garatzea. Baina, zein zentzu du existitzen ez den herri baterako hezkuntza proiektu bat lantzeak? <laughs> Ameslariei berdin die. Temati jarraitzen dute amesten, eta autoeraketaren bidez herriz herri eraiki nahi dute Euskal Herri osorako proiektua. Bai, agian Euskal Herria ez da existitzen. Baina bada eremu bat, non herriak ikastolak sortzen dituen, eta Euskal Herriaren antza handia du. <laughs> Ameslari horiek.